Gabon ikusentzuleok. Gaurkoan bihotz kontuak saioan Donostiako alkatea izango dugu. Gurekin da Juan Carlos Izagirre jauna. Juan Carlos, atzo jakin genuen, Espainiako zezen plaza batean, zezenketa bat ikusten harrapatu zaituztena bilduko beste zinegotzi batekin. Gainera, nonbait, lanak hartu omen zenituzten ongi mozorrotzeko. Zu, mantila eta guzti. Zer diozu honen inguruan? Ondo nago, oso ondo, bueno, lasai asko. Baina bai nire ustez, oihartzun handi egila daukan notizioa izan dela. Beraz, gehiago egiteko asmoarekin gainera, zu eta uste dut kultura zinegotzia, ez? Ba, gure bestatzuk ere, eh? Zu mantilarekin eta kultura zinegotzia senyoritoz jantzita. Eta batzu guen didefinitu gabe daude, baino ehundaka. Nola egiten duzue mozorro banaketa? Galeketa baten bitartez, ba, erabakitzen zei izan nahi duten, hori bai. Aseguratuz, ez da lainor kaltetu bat atzen. Juan Carlos, duela urte bete inguru Martin Garitanorekin ezkondu zinen, zorionak gure partetik. Zer moduz igaro duzue zuen lehen ezkondutako urte hau? Egindako lanarekin kontentu, egiteko dugun asmoarekin ilusionatuta, oseak ondo nago, oso ondo, bueno, lasai asko. Ba, entzundugu Martini etzaiola bat ere gustatu berri hau. Bere hitzetan gauzak birplantiatu egin behar direla zuen artean. Ez da hit, nik uste, danok heldua gehala eta arduratxu gehala eta bakutsa jakingo du zeregin bere erantzunkizunak dituenean. Eta, vamos, eske da diskurtzoa guztiz netzako umekei bat. Bikote gisa liskar asko duzu, eh? Oain dala justu urte bete, San Sebastian egun inguru horretan, beste egoera nahiko larri jauki genuen, baina, bueno, txan ezak gertatu, menos mal. Ederki, Juan Carlos, eskerrik beroenak elkarrizketa sakon eta interesgarri honengatik. Mila esker bihotzez eta aurren arte. Eta ikusle maiteak datorren astean bihotz kontuak saioan pirritx eta porrotx pailatzoak izango ditugu gonbidatu. Zuk pirritx, maitale asko izan dituzun fama daukazu. Bai, 11.000 pertsona. Nik ikusi nun, eh? Bai. Nik ikusi nun eta pirritxen... Ba, bai. Mila esker. Eta datorren igandean hortxe ikusi nahi zaituztegu. Bitartean, ongi izan bihotzak.